Hemen artea bultzatzen da gutxi, asmo argi digute erakutsi. Badakigu hau da gure ardura, defenda dezagun herriko kultura. Esaidazu nola izan optimista, barrenak askatu gabe baldin badago artista. Noraino iritsiko garai ene, herriari lapurtu diote torrene. Tabarkatu, artea bada pekatu, baina jakin dezazun gu ez garela irukatu. Naiz eta gure naia nahi dute ukatu, plazaratu ezin dena egingo dugu plazaratu. Arteari atea itxi egin ta gero, lasai geldi egotea etzazue espero. Kolore gabeko herria nahi alduzue edo, sormena urestatu behar da egunero. Anistasun gabe, dena uniforme, anistasuna nahi dugu gu ez gaude konforme. Eman diezaiogun arteari bere lekua, oraindik ez dugu galdu hasi duzuen gutua. Hau artea, hau kultura eta gora txu! Asmo argi digute erakutsi, badakigu hau da gure ardura, defenda bezagun herriko kultura. Hemen artea bultzatzen da gutxi, asmo argi